gure etzien sukaldien armario zuri balioan da goikaldien liburu potolo bat Bigarren Gerra Mundialeko liburu hondikoa. Da hori behar ginen, además forroituta ezekanaitek edaiken elusio zuen. Da nila mutrikoz korra izango nizuen, 12 urte egun nizuen zen. Da bakatu nizuen liburu pixkate guzteko zer zen. Da nintopetan duten ikurrin bat, papelezko ikurrin. Da, orduan ikurrin baina nik ikurrin buru neukan baina nekan nolan fizikoki gogoratzen dugu binamela. Euskotarren aberria Euskadi da. Euskadi es la patria de los vascos. Bekaldien idatzi bat ikurrin joan. Eta magerrak behar itxi hori bere lekuen, aiken deletago, darreki gurien ikurrine betitik egon zuan. Letik hori, da gero radio bintzuten joan, etxaiat, Radio Londres, Radio Paris, edo radio zan. Paris, zibar. Horako konkursoak bintzuten joan gabetan, no se venien.